Hemendik aurrera, jakinen zenbaki bakoitzero, boletin bat jasoko duzu zenbakiaren aurrerapenarekin. Kasu honetan, 219arekin gatoz, inprentatik jaso berri berria. Zenbaki hau ez da monografikoa. Artikulu soltez osatua dago, lau artikuluz. Baina egia da, lau artikuluetan kontzeptu edo gai antzekoak aztertzen direla. Nazioa, estatua, subiranotasuna, demokrazia, kultura... Zerbaiten sintoma izango da. Lehenengo artikuluan Iñaki Zabaleta Gorrotxategi, EHUko filosofia irakasleak, Humboldt eta Euskal Nazioa aztertzen ditu. Izan ere, Humboldtek Euskal Herriera egindako bisitatan, nazioari buruzko bere ikuspegia indartu zuen, alegia, hizkuntza dela, nazioaren elementu zentrala. Bigarren artikuluan, Aritz Azurmendi filosofian lizentziadunak, estatugintza eta naziogintza aztertzen ditu. Bai alderdi teorikotik, eta baita ere, biak gaur egun Euskal Herrian nola uztartzen diren. Hirugarren artikuluan, Julen Zabalo eta Onintza Odriozola, EHUko soziologia irakasleek, euskal nazionalismaren diskurtsoaren bilakaera aztertzen dute. Hasieran arraza eta erlijioa izan ziren kontzeptu giltzarriak, 50ko hamarkadan kultura eta hizkuntza izan ziren, eta azken urte hamarkadetan demokrazia kontzeptuari da indar hartzen, eta hain zuzen ere, bilakaera honen esangura aztertzen dute bi egileek. Eta laugarren artikuluan Iñaki Lasagabaster, EHUko administrazio zuzenbideko katedradunak, autogobernuaz dihardu. Alde batetik, autogobernuarekin lotutako printzipio giltzarriak aztertzen ditu. Forutasuna, autodeterminazio eskubidea, erabakitzeko eskubidea, eta bestetik, autogobernuak EAN eta Nafarroan azken urte hamarkadetan izan duen bilakaera. Azkenik, egunen gurpilean saila daukagu, sail finkoa, bost artikulu finkorekin ere. Miren Artetxe kulturaz, Enrique Galartza ekonomiaz, Txerra Rodriguez soziolinguistikaz, Koldo Diaz Bizkarguenaga ingurune digitalaz eta Ignacio Aiestaran glokaliaz. Eta bukatzeko, kontrastalean, beti bezala, une iturriagaren irudi iradokitzailea. Hauxe 219-a, 220-arekin etorriko gara berriz, bitartean, polik irakurri eta ondo bizi.